Gure taupadak bizitza dira. Ongi etorri taupa euskaltzaleon mugimenduaren aurkezpen ekitaldira. Zoragarria da zuek guztiok hemendik ikustea, irudia itzela da. Ezerlekurik ez dugu jarri, baina ez gara larregi luzatuko. Horretan ere, berrasmatu eta aldatu behar dugu noizbait, ezta? Ezta? Eskerrik asko Irati eta eskerrik asko gaurkoan gurekin partekatzera bertaratu zareten danoi, eta bereziki esker bereziak zenbagarako lagunei, etxe hau, beraien etxea zabaldu, bertako ateak zabalduko dizkigutelako, eta gainera gaur urteurrena ospatzen dutelako, zorionak danoi. Urduritasun hola pilatu zait zera teknologiaren kontuekin, baina hau badabil. Eta, azpimarratu nahi dut, guretzat unkigarria dela gaurko eguna partekatzea mugimenduko kideoekin eta oso gertuko zaituztegun eragile lagunekin. Geu eragile eraldatzailetzat daukagu gure burua, ez da? Eta gure asmoa eraldaketa handi bat eragitea da. Ez daukagu indar ikaragarririk, zehortxo bat, bai, baina, eta ausardia ere badaukagu. Egoerak eskaitzen bai digu ausardia pitxin bat, eta horretan guztian bereziki ausardia eraldaketa eragitekotan norberan gandik azteko eraldaketa horrekin, geure orain arteko izana eta gure jarduna berrikusteko, eta aurrera begira izan nahi duguna eta egiteko erak berrasmatzeko. Ariketa ez dugu egin gure zilborrari begira. Egin dugu jendartearekin konektatzeko helburuarekin. Eta jakiteko, aurrera egiteko, nola elkarrekin eskutik helduta joan. Bi bide urratu ditugu, azken 2-3 urtean, eta 2 bide horietan 100 lagunen testigantzak eta iritziak elkarrizketan jarri ditugu. Bai, batera jauzi, jendarte laborategian, erabileran jauzi bat emateko gakuen bila jardun dugun horretan, eta baita ere, gero eta aldeko gehiago, Nafarroako herritarrek aldekotasuna izan dezaten, euskararen prozesu honetan aurrera egiteko, horren praktikak eta diskursoak nolakoak izan behar duten arakatzen aritu gara. Eta koherentzia ikaragarria ikusi dugu bi prozesuotan. Ondorio argi bat aipatuko dut, alde batetik. Euskarak jauzi bat behar du, bai erabilerak eta baita ere aldekotasunak. Eta jauzi hori emateko gu orain gauden lekutik mugitu behar garela. Hori da mezua eta hori egiteragoaz. Gero azalduko dizuegu nola eta norantza mugituko garen, baina azteko zergatik esaten dugu euskarak jauzi bat behar duela. Lehenik eta behin, azpimarratu nahi dugu euskara hizkuntza gutxitua dela, hori gogora ekartzea iruditzen zaigu garrantzitsua, hizkuntza ordezkapen prozesua ez baita zoriz gertatu, bizkarsoro asko izan ditugu gure historian, oraindik ere galdera prozesuak zenbait lurralde eremutan gertatzen ari dira, eta oraindik ere minoria gara gure lurrean. Hizkuntza eskubideen babesa eta hizkuntza politika eraginkorren beharra ezinbestekoa da. Euskaltzaleok batzeko eta aldarrikapenerako berriki izan ditugu 2 hitzordu oso garrantzitsu, azkena Durangoko azoka eta aurrekoa Euskararen nazioarteko eguna, eta hor gure aldarrikapenak entzun ahal izan dira, baina bereziki gaurkoan azpimarratu nahi dugu ospakuntzarako egunak ere izan dira, azokan zenbat jende bildu garen ikusita, samur esan aldugu zer ospatzen ari garen, gozamena, sormena, biziri gaudela, eta gero eta gehiago garela. Atzerago begiratuta ere, azken hamarkadatan zer ospatua badaukagu, motibori badaukagu ospatzeko. Alde batetik, hizkuntza ordezkapenaren
horretan, mugimendu horretan galga jarri dugula, ezta? Ez leku guztietan, baina oroar esan genezake baietz, galgatu dela ordezkapena eta irabaziak ere baditugula. 300.000 herritar euskaldundu direla, denetariko funtzio eta espazioak irabazi ditugula euskaraz bizi ahal izateko, eta irabaziak goraberatsuak izan badira ere, tokian, itzela da lortu duguna. Aldarte hori ez dugu galdu nahi, horretan oinarritu nahi dugu aurrera egiteko, eta inpaz egoeran gaudela badakigu ere, baikortasun kritikoz aurrera egingo dugu. Prest gaude arriskuak hartzeko. Inpaz egoera aipatu dut, eta bai, erabilera inpaz egoeran dago, aspalditxoan, geldialdian, eta zenbait lekutan ere, bereziki eremu euskaldunenetan ere, galdera prozesua ikusten ari gara, eta kezkatzen gaituzte jakina, badakigu, ezagutzaren da erabileraren arteko harremana labainkorra dala. Hor, zorgingurpilaren atzera bata bestearekin lotuta doala, eta euskaldun gehienak ingurune erdaldunetan bizi dira. Non euskaraz aritzeko aukerak mugatuak diren, eta badakigu baita ere, euskaldunen gehiengoak errazago egiten duela gazteleraz edo frantsesez euskaraz baino, eta gainera beste 100 gora hizkuntzatako hiztunekin elkarbizitzan gaudela. Hori badakigu. Azken ikerketek era berean esaten digute euskaldunok eroso zaiguna baino gehiago erabiltzen dugula euskara. Eta argitz eginda, euskaldunok aurrera egingo badugu, aurrerantzean ere hala beharko du izan. Ta kontua da, aurrera begirako galdera berriak zeintzu diren. Zenbateko erabilera maila behar da euskaldunon etorkizuna bermatzeko. Beraien euskara imperfektutzat duten milaka hiztun berriek zer behar dute euskara praktikatzera animatu ahal izateko. Zer dagokigu guri horretan guztian? Edo 2075 begira nolako jendartea eta hizkuntza praktikak iruditzen ditugu. Galdera hauei ezin diegu euskaldun euskaltzaleek bakarrik erantzun. Euskaratik urrunago dauden herrikideak ere behar ditugu prozesu honetan, ahalegin handi bat eskatzen diegu euskarara hurbiltzeko, ikasteko, praktikatzeko, eta zer esana izango dute horren kualitateaz. Ikuspegi sistemikoz jokatu beharra daukagu, eta etorkizuneko amez berriak komunitarioki elkarrekin landu. Horretan sinisten dugu. Laburbilduz aurreko belaunaldien lorpen nagusia euskaren ezagutzaren edapena izan bada, aurrera begira gure ametsa eta erronka euskararen erabileraren aroa irekitzea da. Euskararen erabilerak jauzi bat eman dezan, baldintzak sortzeaz ari garenean, hiztunon borondatea ezinbestekoa da. Gure bizi nahiak ekarri gaitu onarte, baina ez da nahikoa, hori ondotxa dakigu. Egiturazko baldintzen bermea behar dugu, lege babesa, hizkuntza politika aurreratuak eta baliabideak noski. Eta hori lurralde osoan behar dugu. Orain artekoak baino, anbiziotsuagoak barkatu hitzau da. Orain artekoak baino, anbizio gehiagorekin emango baditugu urratsak, adostasun eta akordio soziopolitiko instituzional berriak beharko ditugu, eta horretarako lana daukagu. Euskara agendaren erdigunera ekartzea ez da samurra eta beharko ditugu gaur egungoak baino aliatu gehiago. Euskaratik urrunago daudenekin ere agenda hori martxan jartzeko eta sektore eta eragile berriak bide urratzaile izan daitezen prozesu honetan. Honetarako epeluzeko harreman askotarikoa behar ditugu. Orain arte euskalgintzan izan ditugunak baino harago harremandu beharko ginate. Euskaratik urrunago daudenekin zeharkakotasunez, interseksionalitatea ere praktikatuz, eta etorkizun bizio partekatuak eraiki. Eta oztopoak badira honetarako guztirako, euskararen kontrako zenbait resistentzia antolatzen eta indartzen ari dira, eta epaitegiratik ere erasoak ugaldu dira. Baina justu atzera ez egiteko, era bakarra aurrera egitea da, eta orain inoiz baino ausardia gehiagorekin aurrera jokatzea tokatzen da.
Horretarako mugimendu euskaltzale indartsu bat behar dugu, eraldaketa egiteko eta eragiteko gai izango dena. Euskaltzale aktivista gehiago behar ditugu, korrontearen kontra ere, euskaraz bizitzeko autua egingo dutenak, eta eraldaketa gorpuztuko dutenak. Eta aktivista gehiago behar ditugu baita ere, lana gehiagoren artean banatzeko. Lan txiki gehiago batuta proiektu handiagoak egiteko. Aktivismoa asko aldatu baita azken boladan, eta aktivismoa ulertzeko eta bizitzeko modua nolabait eredu solidoetatik likidoagoetara igaro da, gauzak aldatu egin dira. Guk borondatezko lanarekin egin dugu, hamarkadatan lan, eta adi egon behar dugu nola aurrera begira lan egin asmatzeko. Aktivismoa bizigarri izatea eskatzen digu gaur egungo jendarteak, eta zaintzarekin eta plazerarekin uztartzea, horretaragoaz. Hori, galera moduan baino, gauza on moduan hartzen dugu, alperri baita garai bateko egiteko eren nostalgian eta erromantizismoan erortzea, eta aldugun einean, orain arte, eraginkorra izan den horri eutzi egingo diogu, eta era berriak sortu, erronka berriei erantzuteko. Globalizatutako jendarte joera hauek, gure euskaltzale mugimenduak ere zeharkatu dute jakina. Gure elkarteak, euskal elkarteak, 80. hamarkadan sortu ziren, 86. hamarkadan, 86. urtean sortu zuten federazioa, topagunea, eta handik 2010era arte nolabait, topagunearen lana, euskara elkarteak indartzeko euren zerbitzura egon zien nagusiki, 80 baten. Eta azken orduko 2011-12ko kongresuetan, bazkideek eskatu zioten topaguneari, nazio funtzioa indartzeko eta euskaltzale mugimendu bat eragiteko eta indartzeko. Eta egiteko horretan, etxeko lan horiekin aritu gara, azken hamarkada luzean, eta helburu batzuk lortu ditugulakoan gaude, beste asko dago egiteko. Uste dugu nazio mailako erakundea izatea bereziki lurraldetasunari dagokienez lortu dugula, euskarari buruzko pentsamentua eta diskurtsoa gizarteratzeko eta eztabaidara ateratzeko gaitasunean asko irabazi dugula, eta bazkideen formaziorako eta harrerarako mekanismoak martxan jarri ditugula. Hortaz gain, euskaraldia moduko egitasmo arrakastatsu eta dinamika zabal bat eragiten duen proiektu honen moduko euskaraldia martxan jartzeak ekarri duena ere handia izan da eta mugimendu handia eragin du. Eta, 28 urtetan aritu gara lanean, topagunean, 74 euskara elkarte ditugu, 20.000 bazkide, beste bizare ere, tokikom, 78 toki komunikabide kudeatzen ditun komunikabideen bateragunea, eta 275.000 irakurle eta ikusentzule gana hiltzen dana, kukulaixi, 18 aixialdi elkarte biltzen ditun taldea, eta beste milaka aurre eta gazten gana hiltzen dana, bide luzea egin dugu, hori guztia egiteko, zenbakia dira aipatu ditudanak, eta bereziki eskerrak eman nahi dizkizuet, errepasau indagero, esker bereziak topaguneko lantaldeari, honen guztiaren motore dalako, bihotzeko eskerra gure euskara elkarte bazkideei eta gure oinarri sozialari, eta gaurkoan gure gidariak izan zareten presidentei, gure lehendakariei, hemen zaudete, zuetako gehienak, eta zuen gidaritzari esker, urratsak unean emateko gai izan gara gaurko egunera heldu arte. Badakigu ez gaude itxu, nola baiteko zenbakien giharra atera dugu, baina mugimendua ez dago indartzu, eta argi bezain beste itzalere baditu. Gora beratsuak dira elkarte bizitzako egoerak, euskara elkarteak oraindik sortzen ari dira, oraindik badira zera
dira txikiak, baina tantaka sortzen dira, eta batzuk itzali ere egiten dira, gehienak 30-40 urte dela sortu ziren. Eta nolabait egiteko eroaktivismo solido horien ondarretatik bizi dira gaur egun ere. Eta esan bezala gauzak aldatu egin dira. Gu ere aldatu gara eta gehiago aldatuko gara. Ausardiaz eta konfiantzaz jokatzeko unea da, eta esperientzia badugu, urtetan nahi pilatutako jakintza kolektiboa ere badugu. Eta batez ere badugu Euskal Herria zeharkatzen duen sare zabal bat. Gauzak aldatzeko sortu ginen, eta gauzak aldatzera goazelako eragin nahi dugun. Tamainako eraldaketa gorpuztea dagokigu. Eta baian justu, eraldaketa gorpuzten dabiltzen, bi kide gonbidatu nahi ditut, ohaltzoara, aldaketa taulan bertan ere ikusiko dugu, eta zatozte Iruñeko Labako kide zaren Iñaki Zagardoi, eta Uxue Alonso, Gasteizko Geu elkarteko kidea. Bueno, Iñaki, Iruñan, Nafarroan, azken aldian lan mardula egin duzue, gero eta aldeko gehiago, Nafarroako herritar gehiago euskararen alde egon daitezen lanean aritu zarete, eta dakidanagatik, entzun dizut, nolabait ez dela nahikoa esaten dugun gauzatan arrazoia izatea, behar izaten dela baita ere modu egokian plazaratu edo kontatu, eta horren inguruan konta iguzu, pixkat zer ikasi duzun bide horretan. Bueno, bigarren euskaraldiko kantuak, bazuen hola usai eta soinu nafarra, eta hor errepikan aipatzen zen momentu batean asko garela baino ez aski. Eta, bueno, nire bitzen zait irakurketa horrek, sintesi horrek azaltzen dituela gauza asko gurean, eta egia da baditugula motibo asko, gure eskaerak legitimoak dira, arrazoia alde dugu, eta hala ere ez da aski. Behar ditugu praktika berriak, behar ditugu diskurso berriak, behar ditugu egiteko manerak, amesteko, imaginatzeko manera berriak behar ditugu. Azkenan gure kasuan, Nafarretatik, Irutatik bik ez baitute harreman handirik euskararekin, eta orduan hor badugu ia dena irabazteko, ez? Eta, bueno, guk Laban eta badugu ohitura metaforak eta analogiak eta asko erabiltzeko gehiegi, amaitzen ari zaizkigu, de hecho, eta askotan aipatu izan dugu guk saiatzen garena gure jardunarekin eta dela Iruña Pamplona, baino divertigarriago, ilusionagarriago eta desiragarriagoa izan dadin, ez? Eta, bueno, niri duitzen zait, mugimendu honek gaur egun aipatzen delako, mugimendu politikoek eta sozialek arazoak ditugula horizonteak planteatzeko, etorkizunak imaginatzeko, eta, bueno, nik uste desiratik, adibidez, askotan motivaziotik hitz egin izan dugu, eta motivazioa erabil izan dugu asko mugimendu honetan, nik uste desiratik baditugula horizonte horiek planteatzeko gaitasunak, eta uste dut, mugimendu honek zerbait badu badela justuki, horizonte horiek gertukotik, komunitate txikitatik, eta hori badugula eskintzeko. Eskerrik asko, Iñaki. Bueno, Ixue, zu Gasteiztik zatoz, Geu elkartetik, eta dakidanagatik ahalegin oso handia egiten ari zate Gasteizko saretze bat eragiteko, bai eragileen sarea eta baita auzoetako sareak, eta nolabait bakoitza bere kaxa joatea gaur egun ez da eraginkorra, ez da? Zertan ari zarete? Konta iguzu. Bueno, eskerrik asko, jasone. Ni gaur nator Geu elkarteko kide bezala, baina ere Arabako neska gazte baten izenean. Eta, bueno, oso posi gaude ez, Arabak eta Gasteiz batek periferiatik lortu dugun eraldaketa soziolinguistikoaz, baina ez da nahikoa.
ez da nahikoa, eta aurten hasieran aurreko, azkenengo hilabetetan ikusi duguna izan da, bakoitzagoaz dela apur bat, ez, bere bolara. Eta nahi genuen nolabait, sortu ez dakigu, ez genekien oso ondo zer nolako ze forma hartu foro horri, mai horri, eta deitu genion Euskalgintza Sozialaren maila, non, Euskalgintzako kide guztiok, ez dakit, leku bat izan, gure erronkak elkarrekin partekatzeko, gure keskak, eta hain handi batean zaintza komunitario bat lortzeko gure artean, eta saretze hori bermatzeko. Eta beste alde batetik zuk aipatu bezala, Gasteiz bezalako hiri zentralista eta zentralizatu batean oso zaila da erdialdetik ateratzea. Eta auzoetan banatzea gauzak izan da erronka oso zaila eta oso polita. Guk ez ditugu taldeak sortu, baina gorpuztu behar zuten. Eta gorpuztu behar zuten euren izaera eta horretarako behar zuten laguntza. Eta horretan gaude, oso erronka polit batekin, Euskaraldia dator eta horretan gaude eurekin. Eta ez dakit, oso posi gaude mugimendu honekin uste dugulako saretze horretan ezinbestekoa izango dela. Eta gehien bat, eta hoi amaia pertsonalean, uste dut zaintza horretan ere, premiazkoa izango dela, eta oso posi gaude. Ederki, eraldaketa... Bueno, eraldaketa martxan dela erakusten diguzue, eta tokian toki, batzuk oihartzun gehiagorekin, beste batzuk ezain besterekin, baina martxan gabiltza. Eta aldaketa orain ere holtzan emango da, lekukoa eta hitza emango diegu. Orain Irati Iziar Taupako lehendakariari eta Jon Zapata aktibazio arduradunari. Bueno, eskerrik asko Jasone, Iñaki eta Uxue. Bueno, Jon, azken hitzartzea gurea. Azken hitza. Eta uste dut argi gelditutala aldaketa bat datorrela, ezta? Baina, hemen kafe antzokira etorri diren gure lagun hauek ere jakin nahiko dute. Nolako aldaketa, nora, norantza, norekin, eta, komunikabidei ere, titularren bat ere eman beharko diegu, ezta? Eta, lehenengo titularra izango da, eta dagoeneko, entzun duzuena, ez? Topagunea ginen, orain mugimendua gara. Baina zen nolako mugimendua, Jon? Euskal Herri osoko euskaltzalez osatutako mugimendu zabala irudikatzen dugu. Euskal Elkarteen bazkideak barnebiltzen dituena eta harago iristeko gaitasuna izango duena. Euskara elkarteak izan dira eta izango dira mugimendu honen muina. Eta aurrerantzean, elkarteetan antolatuta egon gabe ere, euskararen alde ekarpena egiteko prest dauden herritar guzti horiek mugimendura batzeko aukera izango dute. Eta euskara elkarterik ez dagoen herrietako eta eskualdeetako euskaltzaleek ere, nazio mailako mugimenduarekin harreman zuzena izango dute hemendik aurrera. Beraz, euskara elkarteen topagune izatetik, euskaltzalen mugimendu izatera igaro gara. Eta herri batzuetan jardutetik, Euskal Herri osoan antolatzera. Ez zer berririk esango, kontatuta gaur egun badaudela milaka eta milaka euskaltzale, euskarari eta euskal komunitateari egunero ekarpenak egiten dizkietenak, ez? Bultzada emateko aukera daukaten guztiak aprobetxatzen dituztenak norberak bere erara. Durangotik dozenardi liburukin bueltatu dira. Euskaraldian hau bizi belarri prest izango dira. Korrikan lasterraldi pare bat egingo ditugu. Denon artean egiten ditugunak, ez? Auzoan gau beltza antolatzen dugu. Euskara ulertu ez, baina seme alabei aukera hori ematen dizkietenak. Hizkuntza eskubideen urraketen aurrean mobilizatzen direnak. Lehen hitza euskara egiten dutenak. Eta luze bat. Honaino iritsi bagara, milaka euskaltzalen kemena eta bizinaiari esker izan da. Ze gertatuko litzateke, hauek guztiak saretuta egongo balira. Ze gertatuko litzateke, elkarren berri izango balute. Eta gainera, alduntzeko eta aktibatzeko modu berriak izango balituzte. Ze gertatuko litzateke, gainera, herri proiektu ilusionagarri bateko kide eta eragile direla sentituko balute, Jon. Euskarak behar duen mugimendua izango genukela Irati. Eta aipatutako jauzia eragiteko aukerak biderkatu egingo liratekeela ere. Orain arte, saretu ez diren euskaltzaleak saretzea zari gara. Eta horretarako gure ustez, hauxe da gakoetako bat.
Euskaltzale bakoitzak berak nahi eta alduen moduan parte hartzeko aukera izatea. Horregatik, eta horretarako noski, taupamugimendua.eus weborria martxan jarri dugu dagoeneko. Eta bertan, parte hartzeko modu ezberdinak eskainiko dira. Informatzeko eta ahalduntzeko edukiak jasotzea, aktibatzeko proposamenak jaso eta egitea ere, eta mugimendua diruz babestea. Sarekide bakoitzak aukeratzen duen moduan parte hartu ahalko du, eta nahi duena emango dio sareari. Segurazki, batzuetan gehiago eta beste batzuetan gutxiago. Azken finean horrelakoa izaten da, ez? Bizitza eta aktivismoa uztartzen dugunean, aldakorra. Sareak erronka bi nagusi izango ditu. Batetik, aktibatzeko aukera berriak eta berritzaileak proposatzea. Baina beste aldetik, proposamenak egiteko espazio bat ere sortuko du. Jendeak proposamenak egiteko aukera hori ere izango du. Oinarrian, dagoeneko abian diren ekimenak eta ekintzak egongo dira, ez? Taupak berak sortutakoak, baina gainontzeko euskalgintzak eta bestelako eragilek ere sortzen dituztenak. Mugimendu euskaltzalea bizia da eta pikoa. Eta beste eragile askorekin batera osatzen dugu. Euskaltzaleekin harremantzeko modu berri hau, gu guztion egitasmoak bultzatzeko baliatuko dugu. Horra gure bokazioa. Eta nolako ekintzak esango dira, ez? Galdetzen duzue. Bueno, batzutan aktibismo digitala izango da. Beste batzutan kaleko aktibazioa eta kaleko aktivismo hori, ez? Proposamenak individualak izan daitezke edo taldean edo kolektiboki egitekoak. Gainera, taldean izango diren horiek taldetasuna eraikitzeko oso baliagarriak izango dira. Alde batetik, elkarteak indartzeko, elkarte edo talderik ez dauden txoko horietan, lehenengo hazia jartzeko. Zalantzak barik, euskararen erabilera izango da ardatza. Erabilera biderkatu eta horretarako baldintzak sortzeko eraikitzaileak eta praktikoak izango gara, eta gertutasunetik lan egingo dugu, elkar mugituz. Beraz, egiteko molde eta antolatzeko modu berri batzuk praktikan jarri nahi ditugu. Gure hipotesia da, herritarrak aktibatzeko eta saretzeko aukera gehiago eskainiz gero, irismen handiagoa lortu dezakegula. Hau da, jende gehiagorengana heldu gaitezkela batetik eta bestetik, momentu edo une puntualetan aktibatzen diren horiekin harreman iraunkorragoa izan dezakegula. Argi utzi nahiko genuke hala ere, kontatzen ari garen guzti hau neurri batean garatze prozesuan dagoela. Aktibatzen dugun jende hori guztia saretzen asmatu behar dugu. Eta aktibazio hildo hau garatzen ere badugu zeregina. Baina bidean gara, eta sinetsita gaude merezi duela saiatzea. Jende gehiagoren gana iristearekin batera, mugimendua eraldatzaileagoa, sendoagoa eta anitzagoa izango baita. Eta gehiago eragingo duela. Euskarak, eta batez ere euskaldunok, halako mugimendu baten beharra dugu. Eta euskaltzalen mugimendua indartzearekin batera, badugu beste erronka handi bat. Euskararen ardatzean komunitate zabala biltzea. Argi esan da, ez? Euskararen afera ezin da soilik euskaldun eta euskaltzale aktiviston kontua izan. Euskarak behar duen jauzia emateko jendartea gehiago inplikatzea lortu behar dugu. Euskararekiko jarrera baikorrak, euskal gogoa, euskaraz bizi nahia, euskaltzaletasuna indartu eta zabaltzeko premia daukagu. Baina, euskararekiko epel edo hotz dauen horiek ere, sektore eta pertsona horiek aldeko posizioetara ekarri nahi ditugu. Euskararen aldeko konplizitateak orain arte baino esparru gehiagotara zabaltzen ez gaudegu bakarrik. Sistema komunikatiboa eta kulturgintzak ere sekulako indarra dauka. Hor ere eragiten saiatuko gara. Kultur sorkuntza herrikoia bultzatzen ere segituko dugu. Barrura ere begiratu nahi dugu noski, mugimendu gisa irekidura ariketa bat egin nahi dugu. Sustatzen ditugun imaginarioak, diskursoak eta joerak eta jokaerak berrikusi egin nahi ditugu. Gaur egun, zer da euskalduna izatea galderari, erantzun berriak bilatu eta egiteko modu berriak proposatzeko. Ezinbestekoa da, gutako bakoitza gauden tokitik mugitzeko preste egotea, eta elkarrekiko empatia ariketa erraldoi bat egitea ere. Izan ere, hizkuntzak egoki kudeatu ez izanak eragin izan ditu, eta oraindik ere eragiten ditu gu guztiongan hainbat tentsio, min eta frustrazio. Eta batzuetan,
zauri horiek gauden tokian gotortzera eraman izan gaituzte. Batzuk eta besteak ere. Hobe dugu, bizipen horiei bizkarra eman baino, elkarrentzun eta bestearen tokian jartzeko saiakera egitea. Meloi handi hau zabaldu egin behar dugu. Uste dugu hori dela gauden tokitik mugitzeko era bakarra. Eta euskararen ardatzean komunitate zabala biltzeaz ari garenean, bertan jaio ez direnez ere ari gara noski. Euskal Herrian aniztasun oparoa dugu. 100 hizkuntzatik gora hitz egiten ditugu. Hizkuntza horietako asko eta asko hona etorri direnek ekarri dituzte haiekin batera. Gure herria modu nabarian aberastuz. Eta aurreikuspen guztien arabera gainera, gure herria are anitzagoa bilakatuko da etorkizun hurbilean. Aniztasun hori behar bezala kudeatzea, eta hizkuntza, kultura eta jatorri ezberdinetako herritarren arteko zubiak eraikitzea, bada sekulako erronka. Harrera sare integral bat antolatzea premiazkoa da, eta hori aldarrikatzen jarraituko dugu. Eta harrera formalarekin batera, gizarte zibilaren ekarpena funtsezkoa da. Horregatik, herritarron arteko elkar ezagutza eta harremanak bultzatuz, aniztasun eta kohesioa lantzen segitu beharko dugu. Orain arte bezala eta are gehiago. Hizkuntza harrera komunitarioa antolatzea egiteko estrategikoa da, eta euskaltzalen mugimenduak beste hainbat eta hainbat eragilerekin batera zeregin handia du hemen. Gure ustez klabea herrigintzan, komunitategintzan dagoelako. Horregatik, euskararen ardatzean komunitate zabala bildu nahi dugu. Euskararen garapena eta komunitatearena elkarren eskutik sustatu behar ditugu. Betik egin dugun bezala, hori ere ez da berria guretzat. Azkenean horrela sortu izan ditugu, herri komunikabideak edo, begira, kafe antzoki hau bezalako arnasgune kulturala, ezta? Herrigintzatik egin izan dugu euskararen alde eta horretan sakondu nahi dugu. Gurea herri proiektu eraldatzailea dalako. Komunitate anitz, berdinzale eta justuago baten alde egin nahi duena. Eta bestelako mugimendu sozialekin ere intersekzioan kokatzen dena. Herri mailako prozesu komunitarioak sustatzen ere bagabiltza. Euskaltzaleak eta euskaratik urrun egon diren herritar eta eragileak elkarrekin aritzera gonbidatzen ditugu, etorkizuneko nahi duten herri hori elkarrekin irudikatzeko. Argi daukagu, gurean ez da prozesu eraldatzailerik izango euskararik gabe, eta euskarak ez du etorkizunik izango eraldaketa sozialik gabe. Hainbat eta hainbat erronka ditugu aurrez aurre. Zenbat ekintza eta zenbat sare josteko, ez? Baina bidea ibiliz egiten da, pausoz pauso. Erritmoak errespetatu beharko ditugu, batez ere lasai hartu, eta aukerak baliatzen asmatu. Kasualitatez, milaka herritar aktibatzen dituen ariketa sozial masibo bat antolatzen ari gara hilabete hauetan. Ariketa bera gainditu eta euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua eragin nahi duena justuki. Datozen hilabeteetan orduan, taupada guztiak euskaraldiaren erritmoan jarri behar ditugu. Berriz ere, erraldoia izan dadin, eta batez ere, eraginkorra izan dadin ere. Jendea, saretzeko aukera ezin hobea dugu hemen, eta horretan jarriko dugu indarra. Pentsa, 320.000 herritar, baino gehiago dira noizbait, ahobizi eta belarri pres moduan parte hartzeko aktibatu diren herritarrak. 10tik bat, euskaltzalen mugimendura batzea lortuko bagenu, zer izateko gai izango ginateke? Ez dugu presarik, urrungoaz eta. Euskarak mugimendua behar du, eta gu mugitzera goaz. Gauzak aldatzeko sortu ginen, eta gauzak aldatzera goazelako, garena eta egiten duguna berrasmatu dugu. Euskara elkarten topagune izatetik, euskaltzalen mugimendu izatera igaro gara. Mugimenduak bizia dakar, eta bizidunon oinarrizko inpultsoa da taupada. Euskarak taupada berri bat behar du. Euskarak mugimendua behar du. Eta gu mugitzera goaz.
Eta ekitaldiarekin bukatzeko eta jaiotza berri guztietan egiten den bezala, talde argazki bat aterako dugu, familia argazki bat, beraz gerturatu eskilaretara,